Ia, basoi honetan, errekalde. Jaio zinean. Bertan. Noiz? Espaldi. Haurtzaroa baserriko bizitza izan zen. Lehenbizi lanian da, ikasta jumitegi. Baserria goi du, lehenbizi lanian ikasten duzu. Denbora zailagoa zian, baina alaitasuna proportzioan izaten zen. Leheno, etxeko lanak egiteko lehenbizi lehio egirik itzen zian. Eta segidan kantari aztezan baten bat. Hemen eskola jute ginen moketa, baina fundamentu jotzen batxeriare egiteko, eta gure zorra izaten ikastia. Eta orduan interna eman dinoten Donostira. Primera gatokia bizitzeko. Itxastuan mimu egin ikintzen duen do. Handikan berriz, laboral administratiboa egin nun, orduan pentsatu nuen kanpora jo behar nuka. Polara gamantzian, eta ekitio etxian gaztiaten estupoi jarri, eta junitzen Parisa. Hemezortziki, Notre-Dameko ondun, naukan, zera pensio bat, Mohamedez, junitzen. Eta etorri behar izan du nun, servizio soziala egitea, zatik beste ez ziaten pasaportek ematen. Herria leitu eta lehenbiziko galdera, ez dituzu behar zila bete pasa, Nola etorritzea? Junitzen bezala. Eta, klaro, kanpoan izaten zinean hemen gua, eta hemen kanpokua. Kanpoan ebilia zinalako, pentsatzen zuten, tenezke buskatu nako, latza. Beti defensan. Berriz junitzen, pasaporte berriekin, klaro. Estreno. 3-4 ginean, Parisen, eta pentsatu genuen Londresa homerren nola. Inglesez ikastea. Baina, tartian, alemanak topatu zian, uste gabian, alemani topatu nintzen. Eta beste 2 urte egin ditun, oso ondo, oso jende honakin. Etxe batian egiten nun, oper bezala edo, Andrea zan diputau. Claro, Andrea izaten zituen herriko gonbiapen guztik. Teatro ikusi nun, kontzertuak ere bai, kristal sorti izan da nun. Jan handia, Aitonak empeño guztik egiten zituen, niri hizkuntza erakusten. Eta behariek bilatu ziaten munitzen lekua kursila intensiboak egiteko. Eta oso ondo. Handik etorren nintzen ni, 25, 26, oporreta etorren nintzen, teorikamente. Gure aitak orduako lana bilatu bazien. Gero etxian ere, biharra bazan, bazarin beti bihar izaten da. Orduan 2 urte egin ditun, Colegio Mary Ward, Secretaria de Dirección y auxiliar de alemán. Eta han aspertu nintzen, joazen nintzen, partikularrak ematen. Handikan sartu nintzen turismotikan enpreseta. Denak saltzatu ditu. Eta gero, tukatu zitzaidan amakin lanian zukaldian, ama oso zukaldari hona zen, elegantia eta arekin ikasi nun, arekin ikasitakoak, hortik joazte. Orduan, zagardu bat jatetxean apatzean. Gurasoak bizirik egin zituzten partiketak. Eta orduan, ala erabakitzan, eta hola zen. Amorra hondi emantzian, zetik, beste eran ritu bat negan orduan, zagarduak egin da bar, baina, gaur ez dago bezer da mutza. Eskua zer etorri zeidan beti hartu dut, zidatza egin egin. Eta aldeten bitartia mentza eta horrez egin. Bestela, bastarrian jarrita egiten duzu. Pastiatu, joazten jarri, eskulanen batian, edo zukaldian, bertazatik, beti pentsamentu zaude. Eta gero hizkuntzekin gertatzen zaizu lo gehatzen zaizkitzu. Azten eta jorratu ezkeaz, berriz bueltan entzuten dira. Eta hortzen zaizkit kanpotarrak eta haiekin